Egunon lagunok, ongi etorri Zarauzko emakumeen etxeko talai honetara. Amartardiak direnean gure toldoa zabaltzeragoaz. Uztailak 16 ditu gaur, Karmengo eguna, Arrantzaleen eguna eta nire izenarena ere. Gaurkoan, Toldopeko ahotsak podcast honetan, Nerea Loyola Pikazarekin gaude. Ongi etorri, Nerea. Egunon. Eskerrik asko, gurea hurbiltzagatik. Hasiko gera kontatzen pixkat Nerea Loyolari buruz dakiguna. Sare sozialetan ikusi degunez, debatarra dela, debatarra zarela, matematika irakasle izandakoa, berrian eta hitzan kolaboratzaile ibilitakoa zarela, hainbat liburu argitaratu dituzula, haur eta helduen literaturan, gidoigintzan ere ibili zerala, komikiak, komiki interaktiboa, tertulia literarioan gidalanetan ere basabiltza, epaimai, hainbat literatur sarietan, eta, hori da zuk egiten desuna. Ikusi dugu baita ere Instagramen idazlea zerala, ez dago esan beharrik, baina ama ere jartzen dezu, idazten duzulako zarela, ez? Oso esaldi, ez dakit, iradikotzailea edo. Hau dana esan da, pixkat zure mapa eginda, kontatu iguzu zein da Nerea Loyola Pikaza. Egunon, eskerrik asko berriro. Bai, egia esan horrelako zerrenda bat entzun da inpresioa egiten du, baino ni gero nire egunerokotasuna pertsona normal batena bezala bizi dut. Esan desun bezala, urte batzutan matematikako irakaslea izan naiz. Urte horietan ere amatasunak presentzia handia izan zuen nire bizitzan, semesarrenak 14 urte ditut eta 3 ditut, orduan horregatik esaten dut ama naizela, ze amatasunak denbora asko eskatzen dit, eta azkenean zerbaiti denbora eskatzen diozunean, eskaintzen diozunean, ezin diozu beste zerbaiti eskaini ez, eta orduan horrek eragin handia izan du bain nire erabakitan, eta bain nire azken urtetako bizitzan. Eta orduan matematikako irakasle nintzala, idazketa sartu zitzaidan bizitzan, literatursalia beti izan naiz, beti gustatu izan zait asko irakurtzea, baina orain dela 9 bat urte edo idazten hasi nintzen, eta konturatu nintzen, pila bat gustatzen zitzaidala idaztea, eta konturatu nintzen, igual asetu gabe neukan nire zati bat edo asetu itezula idazketak, eta orduan, geroz eta presentzia handiago hartzen juntzan, geroz eta lan mota gehiago egiten hasi nintzen, proiektu berri pila bat gurutzatu zitzaizkidan, eta orduan erabaki bat hartu nun, orain dela ia 3 urte. Eta erabaki hori izan zen, irakaskuntza albo batera utzi, eta idazten jartzea erabat. Idazten jartzea erabat, nire proiektuak eta dirua emango diaten beste gauza batzuk, baina nire apustua izan da idazle izatea lanbidez. Eta momentu hortan hori naiz. Oso ondo, bai. Galdetu nahi dizugu baita ere, pixkat galdera genuen jarrita nolakoa izan da transizioa, ez? Matematika irakasle gainean, matematika letretako garenontzako beti izan dira mamu bat bezala, ez? Orduan, nolabait, matematika mundu horretatik sorkuntza momentu ez, edo bizitza batea pasatzea ez, baino zure sorkuntza prozesua orduan etortzen da nolabait barrutik, zure beharretatik, eta baita ere kanpotikan jasotzen dituzun enkarguengatik, Nerea? Bai, ni hori matematikana kurioso da, jende asko esaten dit, gainera ikasketaz ingenieria naiz, baina nik nire buruan inoiz ez dut sumatu distantzi bat letra eta zenbakien artean, ze egia da, igual hortik jonula ikasle hona nintzalako, eta bere momentuan, ez dakit erabaki horiek hartu nitun,
baina niretzat letrak eta literatura beti egon da oso presente. Orduan, niretzat, igual, kanpotik bai kontraste egiten du, baina niretzat oso modu naturalean gertatu zen, eta bai egia da, kasualitatez bezala hasi nintzala idazten, ideiatxo bat okurritu zitzaidalako umentzako ipuin batekoa, eta kasualitate horrek eraman nindun ikustera barruan neukala gogota eta behar hori, eta orain egiten dudana da, pixkat egin behar dudana da, oreka bilatu nire sorkuntza lanen artean eta enkarguen artean. Ze tristea da, baina sorkuntza lanak propioak ez dizu ematen bizitzeko lain. Oso jende gutxiri emango dio, Euskal Herrian ez dakitzen bat idazle ongo dian aukera hori dutenak. Orduan nik ezagutzen ditudan idazle gehienak, bizidia bere gauzak idaztetik, eta gero dirua emango dieten enkarguetatik. Nik egin nahi izan zen, ze batzuk egiten dute adibidez, idazle eta irakasle, edo idazle eta beste lanbide bat, eta nik esan, idazle eta irakasle izan berrean, saiatuko naiz, dirua emango diaten beste gauza horiek ere literaturarekin lotura izan dezaten, da horrela moduren baten, elikatuko dut nire idazle lana, baina beti nabil balantza edo oreka horretan, zenbat denbora eskaini nireari eta zenbat denbora eskaini besteari, jarraitu alizateko egindako apustuarekin. Segurazki, ikasle ona izateak lagundu egiten zaitu nolabait oreka hori bilatzen, ez? Baita ere epizentroa dakazu jarrita lurrikara artean orekak egiten. Eta nik esaldi hori irakurri nuenean, irudikatzen zintudan, ama, idazle, emakume, bizi, gorputza, uda, negua, eta oreka hori bilatu nahi horretan, ez? Eta nolabait emakume bezala konpartitzen detela, ez? Beti oreka horren bila, ez? Gure osasun mentalerako eta inguruan dugun personekiko, ez? Bai, nik uste dut ni horrela bizi naiz, baina nire irudipena da bereziki emakume asko bizi gehala hola, ez? Eta da, etengabe, lehenguan justo umeekin Mary Poppins pelikula ikusten, eta horra zideran azaltzen da musikaria aldi berean jotzen dula harmonika, txindatak, dantza egiten du, eta ez dakitzen bat instrumentu batera, eta sentsazioakat hola bizi gehala, eta momentu batzutan zaila da baita ere, ez dakit nola esan, multitasking hortan edo hiperproduktibitatea lortu nahi hortan, umeago saltzen den bitartean labadora jarri, gero hauek eskolara eraman, gero idazten ari naiz, baina ropa zabaldu behar ditut, orduan bitartean bazkaria askotan sartzen naizela ni behintzat olako bukle hiperproduktibo baten, eta hori ere oso efikaza da, eta egia da, gaitasuna edo, gai naizela oso ondo antolatzeko den, eta gauza pila bat egiteko, baina horrek ere batzutan asko azeleratzen hau, eta gero ansiedadea, autoexigentzia, hor gurutzatzen dira gero gauza pila bat, eta niretzako erronka izaten da normalian hoiei neurria hartzea, ez? Igual, nire buruaren gainetik ez pasatzea nahi hoietan edo produzitze horretan. Orduan, idazterakoan, badezu txoko bat etxian, badezu ordutegi finko bat, edo zure oreka bilatu behar dezun gauza multzo horien artean, topatzen dezunean eseritzen zea, eta orduan ematen diozu, ez, batek esan zuen bezala, baldin badator inspirazioa rapatu nazala, ez, lanian, ez? Nolakoa da zure... Bai, hori adidez, galdetu izan diate, esan nunean beste lan utzi eta autonomoa nintzala, eta nire kaxanen bilela, esaten, eta ondo antolatzen zeaz, azkenean egun oso eukita, baina, klaro, hor adibidez amatasunak bai esartzen dit ordutegi bat, ez da egia egun osoa daukadanik. Orduan, nire lan ordutegia normalean da, umeak eskolan dauden bitartean. Orduan, eskolara eraman, eseri, eta hor tartean, etxeko lan batzuk eta egiten ditut, baina alik eta gutxienak, eta gero, lan karga handia baldin badaukat, igual umen eskola ordutegiaz aparte, orain udaran adibidez, bikotekideak jai daukala, sartzen ditut ordu estra batzuk, baina ni bestela eguna,
Osa, naiztan nik lan ordutegi bat ez euki beste enpresatan dabilen jendea bezala realitatean badaukat eta daumen eskola ordutegia. Bai, eta lanerako txokoa logelan, justo horren gaina reformatu dugu baneretzako la leio ondoan txoko goxoago bat egiteko, baina... Orduan nagusi bat izan beharrean, nagusi txiki batzuk da askaso etxean, ez? Nola bai zure eguneroko pauta markatzen dutenak. Eta zentzu hortan baita ere berriki publikatu dezu sare sozialetan zure 8 urteko umearekin, oso pozik zaudete, ez? Liburu hori nolabait, nola izan da elkarlan hori? Bai, hori oso zea polita, proiektu polita izan da edo sorpresa polita, hor pixkat kontatzeko aurrekariak edo orain dela 2 urte hasi nintzen argitaratzen aukeratu zure abentura liburu batzuk, pixkat escape book edo ies liburu estilokoak, eta liburu horiek dira 10 urtetik aurrerakoak. Eta egia da, arrakasta handia izan dutela gaztetxoan artean. Eta orduan aurten Gabonetan, oporretan ginala, gaina mendibuelta batean ginala, etorri zitzaidan 8 urteko semea, Xuar, eta etorri zitzaidan, genio biziko, la pertsonalidade handiko zea bada, eta orduan etorri zitzaidan, ja sarrera izan zen, ama ez dago eskubiderik. Eta ni esaten, negin zertaz ari zan ere, ez? Eta esan zian, karo, egiten dituzu, kriston liburu guaiak, baina nik ezin ditut irakurri, 10 urtetik aurrera direlako, eta berak orain ikasi du baina ondo irakurtzen. Eta orduan esan zian, zergaitik ez dezuiten olako bat, baina nire adinekoentzat. Eta nik orduan, esan nien, okurritzen bazai zerbait, egingo dut, ez? Pixkat, bideratzeko kontua. Hori da. Eta orduan botazian, nik badaukat ideia bat. Eta hori izan zen pixkat hasia, ez? Eta polita da, zen momentu horretan mendian geundenez, ideia esazteko grabatu egin genion, eta orduan daukagu grabazio hori. Eta hor Gabonetan jarraitu genuen, ez? Pixkat, esan nien, bion artean egingo dugu, eta hor gelditu zen. Eta gero urtarrilean, gaixotu intzan, gripe hauetako astebetetxo bat etxean egin behar izan zuen, da, klaro, komentatu den nire lan orduak umean araberakoak diala, baina adibidez umea gaixotzen baldin badean nik ezin dut lanik egin. Eta gaixotu egin zen astebete, eta ja, horreneko pare bat egunetan pixkat bueltan baten hasi zanean, zeon asperrin da, eta etzian lanean uzten. Eta orduan esan nion, nahi aldezu berriro heltzea gure liburuari, eta ni momentu horretan enitzan, brometan ari nintzen disfrutatzen berekin momentu horretaz, bera oso serio, aizan, eta ni, hortxe, denbora pasa, ez? Eta berari erakusten, nik egiten nun. Baina, aste osoa pasa genuen, lanean, eta gauza pila bat egin genitun, eta eskema, eta zatiak idatzi, eta ja, ostirala iritsi zanean, zan nun, ostras, badago liburu bat, ideia hau ja ona da, eta balio du. Eta aurkeztu nien argitaletxekoei, asko gustatu zaie, eta orduan jasi ginen, benetan lan hori egiten, ez? Eta orduan, Xuarre onda momentu guztietan eta fase guztietan presente, ikusi du nola egiten dena, hasierako ideiatik eta maketaraino, eta irailean argitaratuko da, egia esan oso polita. Oso polita izan da niretza gainera, ez dalako bilatu dugun zerbait, baizik eta bola etorri dalako. Eta ilusioekin. Ze ondo. Hor orduan badago idazle bat, baita ere idazle baten arnamuina izan daiteke, edo ez, baina behintzat balio izan du, ez, gainea ze polita, ez, gaixo zegoenean ere hori garatzeko momentua aukitzea eta horrela, oso polita. Haur literaturatik, helduen literaturara, lehengo urtean irabazi zenuen beka bat, Raúl Gerra Garrido. Hori da. Aurreneko aldiz, ez? Aurreneko deialdia izan zen, ez? Zuke irabazitakoa. Eta Ardi galduak narrazio bilduma da, ez? Lanian zaude, orain horrekin? Bai, justo onera etorri aurretik horrekin ari nintzen. Bai, azkenean bekak guretzako ezinbestekoak dira eta diru aldetik eta gainera beka potentea zen eta oso baliagarria,
baina badaukate bere alde iluna eta da normalean epe itxi bat daukatela. Eta kasu honetan urtebeteko epea zan, orduan beka aurreko urteko udazkenean eman ziaten, eta beraz, aurtengo udazkenean liburu argitaratu behar da. Hori, ondo dago epe bat eukitzea, baina eskatzen du batzuetan, igual prozesuari emango zenioken denbora, baina gutxiago eskenia izatea. Eta orduan ari naiz orain, nahiko buro bilduta daukat, eta daren ja nabil ipuinen horrazketa fasean, edo pixkat ja gauza zehatzagoak eta horrela lantzen, baina bai, horrekin. Orduan, desente aurreratua dakazu, proiektua. Bai. Behin entzun nion, Unai Elorriagari esaten beak zerbait idazten zuenean, tiradera batean sartzen zula hilabete bat edo, eta gero berri sartzen zula, eta azten zan, zuk hauen aipatu dezu horrazketa lanarekin, eta horrela. Zuk horrelakoak egiten dituzu? Bai, nik uste hori ezinbestekoa dela idazten degunean. Bestela ez dezu lortzen zure lanarekiko beharrezkoa dan distantziaz. Azkenean, idazten naizeanean, ni behintzat sartzezea hain barruraino, gauza asko ez dituzula azkenean ikusten, eta beharrezkoa da distantzi bat, berriro testu horri heldu eta benetan modu objektibo batian zenbait gauza ikusi ahal izateko, ez? Eta orduan nik ere hola funtzionatzen den. Narrazioak dianean gaina ipuinak direnez, aukera ematen dit, ipuin bat kajoian gorde eta beste batekin hasteko, eta gero adibidez, orain azkenengo hilabetean, eduki ditut ipuin guztiak kajoian, eta ibili naiz gazteentzako lan batekin. Erregistros hori da, aldatzen dut guztiz, deskantxo ematen diot buruari, lan desberdinak dira, eta justo atzo bukatu nun gazteena, eta gaur hasi naiz, berriro atera ditut kajoitik, eta berriro pixka kokatu, baina nik ikusten dut ariketa hori beharrezkoa dela. Bai. Adibidez, helduen literaturan lanak idazten dituzunean, konpartitzen dituzu argitaretxea eraman baino lehen? Bai, baita ere, eta berdin ikusten dut hori gehienak egiten dugun zerbait, baditut pare bat lagun idazle, eta normalean, hala ere, lehendabiziko irakurlea izaten da argitaletxeko editorea orain, konfiantza handia egin dute erein argitaletxeko Uxu Errazkin editoreakin, da orduan, nahiko zirriborro ditu danean oraindik, berari bidaltzen dizkiot, aurreneko sentsazioa jasotzeko, berak segituan ikusten du, ipuin horrek funtzionatzen duen edo ez, eta funtzionatu dezaken, naizta igual horrela ez, asko laguntzen dit. Eta gero ja, ikusten dudanean, badagoela zerbait nik eukitako ideia horretan, bialtzen diet pare bat laguneri, pare bat idazleri, eta gero beraiek iritziak ematen dizkiate, eta gero ja iritzi horiek ere usten ditu reposatzen, eta gero berriro heltzen dut, eta aldi berean ere nire hasi naiz ja jasotzen beste lagun idazle batzun lanak, azkenean hor sare moduko bat ere badago, eta jaso eman ez, ni oso jende eskuzabalakin inde topo, eta basaiatzen ez baita ere berdina egiten. Bai, polita da. Oso ondo. Bueno, sare sozialak. Sare sozialetan presente zaude, aktibo zea. Zure lanerako beharrezkoa ikusten dezu? Sare sozialakin zalantza asko ditut. Iruditzen zait, mesede baino asko kalte handiagoa egiten digutela, eta egia da, oindala hilabete batzuk edo denbora pixkat presenteago nengoela igual, eta jarraipen handiago egiten niela, eta azken aldian distantzia pixkat hartu, eta horiekik ore gehien bat, hori iruditzen zaitelako ez diatela personalki mesede handirik egiten, sortzen duten engantxeagatik eta saretan mugitzen den informazio motagatik eta guzti horrengatik, baina egia da azken batean profesionalki edo lanak erakustarazteko izugarrizko plaza dirala eta jende pila bat ibiltzen da hor, eta oin adibidez, justu aipatu dugun semearekin egin den liburu hori, presegoenean imprentara bialtzeko, esatez, basiko nahi sareetan zabaltzen, ez? Eta jende pila bat gelditu nahu, jende pilatek ikusi du eta jende pilatek gelditu nahu. Orduan, egia da lana zabaltzeko plaza hona dala. Baina kontraesan asko sortzen dizkit, sare sozialarenak.
Ondo. Oain berriz bueltatu, aur literaturan ipuinak egiterakoan, lagun bat izaten dezu aldamenean, normalian, ez? Hau da, ilustrazioak egiten dituena, ez? Prozesu hori nolakoa da, aberatsa izan behar du, ez? Bai, azkenian ja argitaratu ditut liburutxo batzuk aur literaturan, eta aukera aukidet ilustratzaile desberdinekin lan egiteko, eta niretzat oso prozesu interesgarria da. Azkenian bazuk idazle bezala gauzak modu batean pentsatzen dituzu, eta gero ilustratzaileak beste batea, ez? Eta niri tokatu zait, hori bastakit, 34 ilustratzaileekin egin dela dagoeneko, eta beti konpondu izan gera oso ondo. Nire saiatzen naiz beti, nire testuaren edo nire irizpide, ez dakit nola esan, niretzako oinarrizkoa dian gauza batzuk hasieratik igual asaleratzen, baina gero aldi berean saiatzen naiz, nik nire lanarekiko askatasun bat sentitzen duten bezala, ilustratzaileari ere bera lanarekiko askatasun hori onartzen, ez? Eta normalean, orain arte oso emaitza politak lortu izan ditugu. Orain ere Miraren mendekua dala Xuarrekin egin dudan liburu honetan, Iban Landa ilustratzaileekin ibiligea, eta gozada bada, oso tipo jatorra da, gainera oso gauza polita egin du, eta izan da, liburu horretan protagonista irakurlea da, baina presentzia handia doka protagonistaren aitonak. Eta portadan, ez? Hori da, eta protagonista irudikatu ezin daitekenez, irakurle bakoitza desberdina delako, orduan garbi zeon irudikatu behar zela aitona. Eta orduan, Ibanek nire aita irudikatu du. Osa, aitona hori da, Xuarren aitxitxa. Eta nik argazki batzuk bidali, eta berak egin zituen oso jator eta oso polit ilustrazioiek, eta orduan guretzako liburu hori oso berezia da. Gainera aitari ez genion hasieratik ere esan, eta ja ilustrazioa zeudenean erakutsi, eta bere aurpegi esan zuen, ni naiz eta, ez? Ilusioa, eta, bai. Dana ekoizpena etxekoa izatea, baina proiektzio hori, kanpoko proiektzio hori izatea. Bai, oso polita. Eta gero igual da niretzako berezi izan dan, ilustratzaileekin berezi izan dan beste proiektu bat, eta da Nahian liburua, da album ilustratu bakarra egin dudana momentuz, ze normalean funtzionamentua izaten da, idazleak idazten du istorioa, eta gero sartzen da ilustratzailea, ez? Eta egia da adibidez Ibanekin berak egindako marrazki batzun ondorioz, igual testuak eta egokitu ditu dala pixkat, baina normalean da lehendabizi testua, eta gero ilustrazioak, ez? Horren gainean edo hori osatzen. Baina Nahian album ilustratua sortu zen Galtzagorri elkarteak antolatzen duen bikoteka bekaren bitartez, eta hor funtzionamendua desberdina da, elkartzen dituzte idazleak eta ilustratzaileak, eta elkarrekin garatzen dute ideia. Eta horre elkartu ninduten Zarauzko Jon Arangurenekin, eta kuriosoa da, elkarrengandik 20 pausotara bizigea, baina ez genuen elkar ezagutzen. Eta orduan, pasa genuen astebete, elkarrekin liburu bat pentsatzen. Eta hor ja bai, eta gero nik egin dituen testuak, eta berak egin zituen irudiak. Baina elkarrekin pentsatze horretan, asko aldatu ziren gauzak. Zeia zian bi buru, eta zian oso desberdin pentsatzen duten bi buru. Eta nire ustez lortutako emaitzan, igarriten da. Ze dauka liburuak beste puntu bat, nire ustez, egin izan banu, nik aurrena testua, eta gero irudiak, ez genuna lortuko. Bai. Eta Galtzagorrik antolatzen duen hori aparte utzita, zuk aukeratzen dezu ilustratzailea o argitaretzea aukeratzen du? Normalean nahi argitaletxeak beti eman dit aukera proposatzeko ilustratzaile bat. Lehenengo liburuan ere nik proposatu nien Rozio Irigoyen, eta baiezko eman ziaten, gero egia da, bigarren liburuan, azken lainotarrean, Roziok ezin zuen, da ni orain pixka galdutan egon, eta beraiek proposatu ziaten Cristina Fernández, baina bestela normalean nik proposatu izan ditut. Iban Landa ere nik eskatu nien, justo Iban Landa orain ereinen hasi da lanean, orain arte Nur liburuen ilustrazioak egiten zituen, baina orain hasi da ereinen plantillan esango genuke, eta orduan proiektu honekin junitzanean, banekin oso lanpetuta zehola Iban, eta galdetu ziatenean,
neukan norbait gogoan, esan, bai, badakit lanpetuta daola, baina nik uste Ibanek lan oso polita ingo lukela hemen, eta bueno, azkenean beharire ilusio ite zion, eta lortu, bai. Eso. Bai. Ederki, bueno, ez dakiz zer ordutan bizi geran, zu asko hitz egiten ari gera, baina bueno, ni oso gustora nago. Bueno, hemen genuen beste galderatxo bat, sare sozialan inguruan hasi gerala hitz egiten, eta zuzeuk ere komentatu dezu alde ilun eta argiak daskala. Emakume edo gizon gisa kokatzeak markatzen dula muga bat, zer iruditzen zaizu? Bai, zalantzari gabe. Azkenean, eta nik uste talde hortatik ere, horrek ere frenatzen gaitula, sare sozialetan. Azkenean emakume gisa, bueno, bizitzaren ispilu da, gizartearen ispilu dira sare sozialak, eta emakumeen gisa, emakume gorputz batetik esponitzezaren momentuan, askoz ere zaurgarriago zea, eta berdin du zer egin eta nundik egin, askoz aukera gehiago dituzu egurra jasotzeko, alde guztietatik, eta baina, bueno, nik uste hori azkenean sare sozialak gure gizartean gertatzen dian gauzak amplifikatu egiten dituzte, ez? Baina alor guztitan iruditzen zait, eta horretan ere bai, eta ikusi besterik ez dago pixkat ahotsa altxatu, saretan ahotsa altxatu duten emakumeek nolako violentzia jasotzen duten, violentzia oso larria eta oso bortitza, eta horrek ere beldurra ematen du, eta bueno, nik ikuste ditut beraiek, eta ostras, bai, beldurgarria da. Nola da Bilbon egiten da aldizkaria, Pikasa Bai, magazin, Pikara magazin, ez? Horko kasetari bati, ez? Pintaketak eta esan nahi dut eta zuk esaten dezuna, ez? Gizonezko bati igual ez, baina gure kasuan gorputzakin sartu, lodia baldin basea, zarra baldin basea, eta bar, ez? Ederki, bueno. Emakume idazlei dagokionez nola ikusten duzu Euskal Herriko panorama? Bueno, esaten dugu emakume idazlei, baina gorputz asko daude horrez, eta adin asko ere, ez? Ni pizkat lenguan pentsatzen, esaten nun, Mariasun Landa eta Nerea Loyola Pikazaren arteko, ez, bueno, ze desberdintasun daude bere literaturan, ez? Bere literaturan batetik eta gero literatur hori plazaratzeko moduan, ez? Zezuk esaten duzu bilduma interaktibo hori, ez? Horrek markatzen du baita ere salto kualitatibo bat, ez? Nerea? Bai, ni justo oindela gutxi irakurri dut, aldizkari bat dago administrazio euskaraz, edo IBAPek ateratzen duna, eta tarteka aparte bezala liburuska batzutan oso elkarrizketa interesgarriak zehatzen dituzte, eta oindala ez asko Mariasun Landari egin zioten elkarrizketa bat, eta justo oindala gutxi irakurri dut. Eta azteko, bueno, bera hasi zanean hizketan bere aurreneko idazle urtetaz, eta nondik hasi zan, eta hola, gainera kontatzezun, Zarauzko ikastolan irakasle hasi zanean, hasi zala aurrentzako idazten, ez? Eta nik bere ala hor nabarmen ikusi nun, berak bere kidetzat zitun denak gizonezkoa zian, Andu Lertxundi, Joxan Ormazabal, Txiliku, Manolo Urbieta, oso jende interesgarria, baina denak zian gizonezkoak, eta hori adibidez aldatu da, ez? Guk egia da erreferente horiek falta ditugula badaude, ez? Emakume idazle batzuk orain ja helduagoak direna, Arantxa Horreta Bizkaia, eta Mariasun Landa, Laura Mintegi ez dira heldua, baina bueno, hor daude, baina gutxi dira. Gutxi dira, eta karo, gutxi dian momentutik, azkenean erreferente falta bat sumatzen da. Orain aldiz nik ikusten dut, geroz eta emakume gehiagok idazten degula, bai aur literaturan, eta bai alor guztitan, ez? Eta pentsatu nahi dut orduan, atzetik datozen generazioek, ukiko dituztela beste
erreferente batzuk, eta hori oso interesgarria. Eta orduan aldi berean, orduan nola eragiten du horrek ere gure lanetan, ba igual nola ez dakit, baina eragiten dula seguru, Mariasun ari zen emakume gorputz batetik idazten, gizonezkoek bakarrik idazten zuten garai batean, ez? Eta aurrentzako ipuinak idazten, aurliteraturarik apenas zegoenean euskeraz, eta idazten zuten denak gizonezkoak zirenean. Orduan, orain pila bat aldatu da hori, eta guk ere beste hizkuntzetan emakume gorputzetatik idatzitako liburu pila bat daude, eta horrek esan nahi du gorputzek presentzia hartu dutela literaturan, niretzako askotan irudipena gizonen literaturan zan buruarekin bakarrik idazten zala, ez? Esaten nun dago orokortzen ari naiz, eta ez da beti horrela, baina orain gorputzak ere askoz presentzia handiago hartu dute, eta horrek niri eragin dit idazterakoan. Eta, bueno, nik uste hor... Onerako. Onerako, bai. Karo, zaurgarritasun aldetik ere azkenean... Bai, baina irudikatzen ari nintzen, oain, zure hitzekin izeber bat, ez? Eta izeber horren tontorrean gaur egun, ez? Literatur panoraman zaudeten emakumeak oraindikan gorputz horrek dakasati handi bat, ez? Nolabait gora juteko. Eta bueno, oso interesgarria iruditzen zait. Erreferenteren inguruan ere bagenuen galdera bat, baina ederki erantzun desun, eta baita ere nolabait aipatzen desun gatozela nolabait gizonek menperatzen edo zuten literatur mundu batetik nolabait hori nola eraldatzen izan da, ez? Eta, bueno, generoak, identidadeak, genero estereotipoek eta nola zeharkatzen dute literatura eta nola zeharkatzen gaituzten, ez? Pixkat, ez? Bueno, oso ondo Nerea, bukatzen jungo gea, eta bukatzeko emakume etxearekin lotutako galdera bat, ze ekarpen egin beharko lioke emakume etxeak Zarauzko herriari. Oso galdera potoloa da, ez? Bai. Bai, nik uste, eta uste saiatzen ari diala horretan, eta pauso batzuk eman diala. Niretzako importantea da emakumeentzako esklusiboak izango dian espazioak eratzea, ez? Askotan, gaur egunez, nola dana pintzakin hartzen dan, ematen du diskriminatzailea izan daitekela, gizonen aurkako diskurso bat izan daitekela, ez? Baina, adiez komentatzeko, justo oraintxe San Pelaioa pasadia, eta San Ferminetan ere bainbatekintza egin dia hemen herrian, eta lagun batzuk daukate 4 urteko alaba bat, eta San Pelaiotan buru handiak eta ateazianean Inurritzara egiten den kalejira hortan, batean alabak santziona ama baino, neskak ezin dute parte hartu? Eta karo, esatezu, bai, baino ingurura begiratzen dezu, eta apenas, karo, mutilume horiek beraien jolasean, hainbeste espazio, eta ez nahi eta inor baztertzen, baino beraien espazio hartzeak beste batzuk baztertzen gaitu, eta horrekoan ere egintzan hemen San Ferminetako entzierro bat zezen puzgarriekin, eta nik hasieran ikusi nituen neskatxo pila bat, baina gero benetan entzierro hasi zanean, azkenean mutilek hartu zuten, oso jarrera violentoa esaten dut, baina umeak ziren, baina, bueno, jolastesian oldarkor beraien jolas hortan, baina horrek emakumezko neskatiak erabat bazterrera eraman zituen, eta berriro ere iruditzen zait hori etengabe gertatzen zaigula. Orduan, emakumeen etxeak zer, espazioak emakumentzako esklusiboa dian ekintzak guk ere gure leku hartzeko, eta naiz eta gure artean izan, gure buruari permititzen badiogu, leku horiek hartzia, pentsatu nahi dut, gerora pixkanaka ere joango gehala, dagokigun leku hori hartzen, ez? Azkenean,
Ez du balio esateak ez, baina sartu zaitezkete, bai. Sartu gaitezke, baina ze baldintzatan zuen baldintzetan. Orduan adibidez, emakumentzako irakurle taldea, oso interesgarria iruditzen zaitez, begoan literaturarekin lotuta, ze berdina, bestela talde handi batean, gizonak eta emakume baldin baden normalean hitza asko zerrexago hartzen dute beraiek, eta ez daukatu nahi digutela, baina hori sartuta daukagun gauza bada orduan. Eman diezaiogun lekua emakumeei, ohitu gaitezen hori egiten eta hotxa altxatzen eta lekua hartzen, eta ea pixkanaka lortzen deun gero espazio mistoetan ere sumatu dadila, ez? Baina, nik ustetik igual hortik. Seguro baietz, zu bezalako emakumeekin, gainera gero eta gehiago gorputz hori, gorputz sozial hori nolabait gero eta zabalagoa edo handiagoa izango da, orduan errazagoa izango da hortik antiratzea eta aurrera egitea. Eta, eskertu, ona hurbildu izana, eta gu honen bestez, gure toldoa iztera goaz, mila esker berriz nereari, mila esker emakume etxeari aukera hau emateagatikan, eta gogoan hartu urrengo asteartean ere hemen izango gerala, Iraia Elias izango dela konbidatua, eta ez galdu programa, eta ongi bizi. Mila esker. Eskerrik asko.